honekin albistea eta aste honetan konfirmatua talde berria, kontinental mailakoa, Lizarte jarraituko du afizionatutan, baina zu eta Manolo Azkonaren bitartez talde berri badakau kontinental mailan hurrengo urtean, konta iguzu ze nobedadekin. Oso pozik gaude, azkenean gure txirrindulariak irabazi dute hau, no? Azkenean emaitzak oso onak eta nivela altua, eta azkenean behar dugu beste talde bat korritzeko munduko honenaren artean, no? Eta azkenean lortu dugu jende oso onarekin, Ken Farmarekin, eta oso pozik gaude, ze hemendik ona jungo dira txirrindulari pila bat, eta nire uste da oso ona dela kategoria osoarentzat, ez bakarri Lizarteren txat, baizik eta gu ateratzen gara, gu gaude afizionatu mailan, eta badakigu txirrindulari oso onak daudela. Oraindik gara ez da, baina ze egutegi eta ze txirrindularekin kontauko dezue? 14 txirrindulariekin aterako gara, eta aurten ja egutegi polita dugu, ze Espainian daude lasterketa pila bat, gero eta gehiago, eta gero Frantzin ere, eta Italien ere bai jungo gara, eta gero txirrindulariak hemendik aurrera hasiko dira esaten. Eskerrik asko, Juanjo, eta sorte hon. Bai, eskerrik asko zuei, plazer bat dago.